Atxalde on denoi, eskerrik asko etortzagatik, bai, eta eskerrik asko izlari ere bai. Gaurkoan, bildu gea TTIP-an inguruan hitz egiteko eta argitzen dugun behingoagatik zer dan, hainbeste entzuten ari gan honetan. Gurekin daude gaur Joseba Permatx eta Jon Etxeberria, Sorturen sozioekonomia lantaldeko kideak. Eta, nik uste azken aldian ahoza dabilela TTIP-aren izena, eta badakigula Ameriketako Estatu Batuak eta Europar Batasunaren arteko merkataritza itun bat dela, itun transatlantiko bat, baina hortikan aurrera askok ez dakigu benetan zer den edo, eta zertan datzan. Orduan saiatuko gara gaurko hontan, zer da, nundi datorren eta zer nolako ondorioak edukiko dituen bai mundu mailan eta bai Euskal Herrian zehazten edo argitzen. Jakin, aste honetan bilduta daudela, 11. erronda egiten ari diala Miamin, Estatu Batuetakoak eta Europar Batasuneko kideak, eta negoziaketak aurrera dijoaz, baina aldi berean protestak ere aurrera doaz, eta Europa mailan urriak 10ean eduki genuen protesta eguna edo, Euskal Herrian hiriburu ezberdinetan mosaikoak egin zian, baina horretaz gain, Berlinen izan zen, milaka jende bildu zuen protesta oso potente bat, ezta? Orduan, pixkat, testuinguru horretan edo egongo ginateke hola azkar azalduta. Beraz, pixkat, muina jutekotan, Jone, zer da TTIP-a eta zergatik esaten da oain arteko itunetatikan ezberdina dela. TTIP-a akronimoek esate dutenez, inglesezko akronimoek, pixete mailek esan duen bezala, merkataritza eta inbertsiorako hitzarmen gisa definitzen da, ez? Eta berak esan duen bezala, Amerikako Estatu Batuak eta Europar Batasunaren arteko hitzarmen bat izango litzateke, ez? Eta, hitzarmenaren bultzatzaileek esaten dutenez, garapen ekonomikoa eta enplegua sortuko lukeen itun bat izango litzateke. Gertatzen dena da, TTIP-a bezalako itunak egin izan direnean mundu mailan, herrialde desberdinen artean, bereziki Estatu Batuak Mexikorekin edo Kanadarekin, ondorioak beti berdinak izan direla. Eta horrek inoiz ez du ez garapen ekonomikorik eta ez da enplegurik sortu. Guztiz kontrakoa izan da. Hau da, praktika bat ja badago, horrelako hitzarmenak egin izan dira, beste herrialde batzuetan, herrialdeen arteko hitzarmenak, eta inoiz ez da garapen ekonomikorik eta enplegurik sortu. Justu kontrakoa, hau da, langileen bizi-baldintzak gogortu india, enpresa txiki eta ertainak desagertu india, askotan, enplegua suntsitu eginda, eta azken batean irabazle atera diren bakarrak multinazionalak, transnazionalak izan dira. Orduan, praktika horiek baditugu, adibide horiek baditugu, eta TTIP-a kasu honetan izango litzateke hori, Amerikako Estatu Batuak eta Europar Batasunaren artekoa. Beraiek esaten digute, bultzatzaileek esaten digute, bi merkatu desberdin dira gaur egun, eta bi merkatuak bat egin nahi dituzte, merkatu bakarrean bihurtu nahi dute eremu osoa. Horrek zer esan nahi du? Merkatu bakarra bihurtzen baldin bada, arau, neurri edo lege bakarrak izan behar dituztela. Hau da, Estatu Batuetan aplikatzen diren legeak Europar Batasuneko berdinak izan beharko dutela. Horregatik da merkatu bakar hori deitzen zaiona, ez? Eta gero aurrerago hitz egingo dugu horrek ze ondorio zehatz ekarriko lituzken berekiziki Europar Batasunean eta Euskal Herrian bestetik, ez? Eta kontua laburbiltzeko ondorioetan gero ere aipatuko dugu arautzearena da. Hau da, merkatu bakarra baldin bada, lege bakarrak izango dira eta arau bakarrak. Zer gertatzen da? Gaur egun badakigula Amerikako Estatu Batuetan, desarautze handiagoa dagoela Europar Batasunean baino. Eta esatezu, baina bakarrean bihurtzen baldin bada, agian Estatu Batuetako legeak edo Europar Batasunetik igual gertuago edo jarriko dituzte odernakoa. Gure susmoa da, eta susmoa baino gehiago, ondorio ez da dezakegu bereziki sekretupean ematen ari direlako erronda edo negoziazio guzti horiek ziurrena transnazionalen aldeko legeen alde edo egingo dutela. Zergatik, esan duen bezala ez, 11. erronda da, tratatu hau negoziatzen hasi ziren 2013an.
jada 2015 bukaeran gaude, 11. erronda da, eta hala ere informaziorik ez dugu. Negoziazio guzti horiek sekretuak dira, bai? Eta gainera, aholkulari lanak iten aitzen dienak multinazionaletako aholkulariak dira, bai? Orduan, ditugu Europar Batasuneko eta Amerikatako Estatu Batuetako ordezkari batzuk sekretupean ari direnak zerbait negoziatzen, bai? Eta hitzarmen potente bat izango litzatekeena gu guztiontzat gero ikusiko duen bezala, eta informazio hori ez digute ematen, baina ez herritarroi bakarrik, europarlamentariei ere ez, eta horre ikusi dugu Josu Juaristik izan dituen eragozpen guztiak. Dugun informazio gehiena filtrazio bidez iritsi zaigu. Horrek orduan susmoa izateko nahikoa arrazoi ematen dizkigu, baina gainera hori ez, praktikak erakutsi digu beste herrialde batzuetan zeintzuk izan diren ondorioak. Bueno, pixkat aurrekarietan edo jartzeko, 1989tik hona edo sozialismo erreala deitu izan zaion horren gainberaren ondotikan neoliberalismoaren garaian edo sartuko ginateke, ez? Sektore kontserbadoreenek bultzatutako ekonomia ereduak gainentzen joan dira honetan. Joseba, nola ezaugarrituko zenuke neoliberalismoaren mugimendu hau? Bueno, nik uste dute, eta lotuta pixka bat Jonek aipatu duena, hemen 80. hamarkadan martxan jartzen dena da desaurautze prozesu bat. Ez nola bukatu, merkatua arautzen duten era guztietako lege, arau, edo nolabaiteko gero aipatuko ditugun eskubidekin, ez. Horretarako, nik uste dut oso baliagarria dela gogora ekartzen nola Naomi Kleinek esaten duen doktrina del shock horretan, kapitalak erabiltzen dituela krisiak, hain zuzen ere krisi horien baitan erresago dalako nolabait kapitalaren intereserako diren mekanismoak, neurriak edo politikak aplikatzeko, ez. Eta, ze gertatu zen, 70. hamarkadan, petroleoaren krisia deitu zitzaion horretan, krisi batean sartu zen Europa osoa eta mundu okzidentala deitzen zaion horri gehitzen zaio Sobiet Batasunaren amaiera ematen dela, eta nolabait hamarkadetan bai Sobiet Batasunaren referentzia hor zelako, eta baita ere deitzen dena keynesianismo edo sozialdemokraziaren eraginez, sektore publikoak paper oso handia izan du urtetan ekonomian, eta momentu batean beraiek aprobetxatzen dute krisi hori, hain zuzen ere neoliberalismoaren lehen bultzada egiteko, ez? Eta referentzia guztiak etorriko zaizkigu burura pixka bat, bai Thatcher eta bai Reaganek beraien herrietan burutu zituzten neurriak, ez? Thatcheren kasuan adibidez, sindikatuen eskubidea birrinduz eta bai beraien aurkako erabateko borroka eginez, ez? 80. hamarkadan, beraz krisia baliatuta, beraien martxan jartzen dute lehenengo, esan dezakegu, neoliberalismoaren lehenengo olatua, eta olatu hori aprobetxatzen dute poliki hamarkadetan langile klaseak irabazitako eta langileek eta herritarrek irabazitako hainbat arau eta hainbat eskubide nolabait arautuak zirenak, borrokaren ondorioz lortutakoak, eta maila batean ere, Sobiet Batasunaren referentzia hortzegoen ez ere, hemen gauza batzuk ere egiten ziren, ez, referentzia hori hain tentagarria izan ez edin, horrekin hasten dira amaitzen, Thatcher eta Reaganen politikak dira nahi baldin bada, ez? Referentziarik nagusienak, baina gogoratu behar da, ja 83an, ez? Maastrichteko ituna ematen dela, ezker abertzala ja garai horretan hitzein zuela hain zuzen ere, ez? Europa, merkatarien Europa eraikitzera zijoaztela, eta ekiten diote neoliberalismoaren lehenengo bultzada horri, ez? Ze gertatu da, neoliberalismoak bere horretan ekartzen duela lehen aipatu duguna, merkatua ez da arautzen, eta ustez beraien teoria nagusia da, merkatua bere kabuz arautu egiten dela. Eta hainbeste arautu egiten da, azkenean 2008an estanda egin zuela, beraien araurik gabe, burbuiak estanda egin zuen, eta sartu ginen bigarren krisi handi batean orain arte luzatzen ari denaz. Eta hain zuzen ere, eta badator Jonek aipatu dituen datekin, gure ustez momentu honetan egiten ari dena da, bigarren krisia baliatu neoliberalismoaren olatu berri bat martxan jartzeko, eta nolabait 80. hamarkadan lortu zuten lehenengo arau batzuekin amaitzea, eta bigarren olatu honetan badatoz, nolabait albaldin badute, gero aipatuko ditugun hainbat eta hainbat arloetan, nolabait gelditzen den arau guztiekin amaitu, eta funtsean merkatu basati batean bihurtu, nun Ameriketako Estatu Batuak eta Europa bihurtuko dira merkatu batean, eta multinazionalak jaro eta jabe izango diren kapitalaren mesedetan. Beraz, aipatu duzu ez, 2008an bigarren krisialdi hori edo lertzeala,
Eta, bueno, entzun izan dugu, adibidez, Sarkozy berak esan duelako, kapitalismo oinarriko etikoetan oinarrituta birsortu behar dela. Orduan, TTIP-a bide horretatik letorke, edo neoliberalismoa sakontzeko beste pauso bat bakarrik litzateke. Nik uste dute, bai, krisia estanda egiten zuenean, nik uste dute, oso agerikoa da, 15 urtetan edo 20 urtetan edo hobeto esan da, igual 100 urtetan, daramate esanez, bai, merkatua bere kabuz funtzionatzen duela eta beraz estatuak eta sektore publikoa zenbat eta gutxiago sartu eskua ekonomian hobeto joango dela, eta klaro, dena estanda egiten duenean agerian gelditzen dira, ez? Eta horri gehitzen baldin badiogu, oso agerikoa dela, ez? Bultzatzen ari den sistema ekonomikoa, batzuk geroz da aberatsagoak egite ditula eta beste batzuk geroz da pobreagoak. Nik uste estanda egiten duenean, ematen direla adierazpenak norabide horretan, agerian gelditzen ez duela funtzionatzen, eta nik Sarkozy ez dute defendatuko, ez? Baina Sarkozy bezalakoek ikusten dute nolabait justifikatu behar dutela jendartearen aurrean esanez, gia da, ez duela funtzionatzen eta igual kapitalismoa berfundatu egin behar da, ez? Oso famatuak izan ziren, adibidez, Estatu Espainolaren kasuan, Cuevas, COE-ko presidentea izan zena, momentu batean egin zituen adierazpen batzuk eta esan zuen que la economía del libre mercado tenía que quedar en suspensión eta nolabait estatuak eskua sartu behar zuela. Esaten zuena eskua sartu behar du adibidez bankua reskatatzeko, ez? Baina, funtsian onartzen zuten honek ez du funtzionatzen eta beste zerbait egin behar du, ez? Eta gogoratu behar dugu, adibidez, ez gogoratzen duzuen, baina garai horretan duela 4 edo 5 urte asko hitz egiten zen, reunión del G7, reunión del G20, eta nolabait bazirudien politikariak edo buruak, nolabait arduradun politikoak nahi zutela erabaki batzuk hartu eta G20ko bilerak egon ziren eta bilera horien mailaren gainean zegoen adibidez paraisu fiskalekin nola amaitzea, ez? Guzti hori desagertu da, ja inork ez du entzuten G20aren bilerak edo G7 edo G8aren bilerak, momentu honetan dagoena da, multinazionala jaun eta jabe dira, neoliberalismoaren planteamendua erabat gailendu da azkeneko 3-4 urtetan eta beraiek badoaz buru belarri, izugarrizko presarekin eta jonek aipatu duen sekretismo guztiarekin, neoliberalismo basati bat egitera eta aurrera begira, behintzat horretan saiatuko dira, denen hartan ez badu gelditzen bederen. Ondo. Pixkat aurrekari horiek eta azalduta gero, sartuko gea sektore bakoitzean edo, eta saiatuko gea praktikotasun batetik edo gai bakoitzetikan TTIP-ak zenolako eraginak edo izango dituen azaltzen. Aipatu dute biak, izugarrizko sekretismoa dagoela eta isilpean daramatela dena, negoziazio horietan dakiguna da filtrazio bidez etorri dena edo iritzia zabaldu dutelako zenbait funtzionariok edo bi aldeek onartu dituzten lege batzuen ondorioetatik dakiguna, baina benetan zer dagoen jakitea zaila da, ezta? TTIP horren atzean. Orduan, elikadurari eta nekazaritzari edo lotuta, badakiguna da, estatu batuetan gauzak ez daudela arautuak, ezta? Europar Batasunean pestizidai dagokionez eta hormonen erabilerari dagokionez gauzak askoz ere arautuago daude eta baita frackingari dagokionez ere, ezta? Frackinyak Europako Batasunean baditu muga batzuk Ameriketako estatu batuetan ez dituenak. TTIP-ak bi merkatuak edo parekatuko lituzkela kontutan eukita, zer eragin izango luke alor horretan? Bai, hor, batzutan zaila egiten zaigu ondorioak nola klasifikatu edo modu errez baten edo ulertzeko, ez? Eskema moduko bat egiteko, ez? Batzutan izaten da hori, ez? Modu sektoriala, ez? Eta hortan izugarrizko pixua hartzen du elikaduraren gaiak eta osasunarenak, ez? Eta zentzu hortan, pixan maik komentatu du, ez? Printzipio desberdinak erabiltzen ditugu Europar Batasunean edo Ameriketako estatu batuetan. Normalean, Europar Batasunean legedia eta arauak egiten dira zuhurtzia printzipioaren baitan. Eta Ameriketako estatu batuetan berriz arrisku printzipioaren baitan. Hau da, guk Europar Batasunean produkturen bat saldu nahi baldin badugu edo erabili nahi baldin badugu, zuhurtzia printzipioa aplikatuz, daukaguna probatu beharra da ez dela arriskutsua. Kaltegarria ez dela. Baina hori frogatu egin behar du.
bai? Hori komertzializatzen duen enpresak edo frogatu behar du produktu hau ez da kaltegarria, ez osasunarentzat, ez kutsadura edo airearentzat, urarentzat, lurrarentzat, bai? Hori dena frogatu egin behar du. Eta legeak orokorrean, Europar Batasunean horrela daude eginda, mentalidade hortatik, ez? Lehenengo frogatu ez dela kaltegarria, eta orduan komertzializatu ahal izango da. Ameriketatako estatu batuetan, erabiltzen den printzipioa normalean arrisku printzipioa da. Hau da, frogatu behar duzuna da kaltegarria dela. Bai? Hau da, frogatzen baldin baduzu kaltegarria dela, orduan kenduko dute merkatutik. Baina kaltegarria dela frogatu arte, bai? Bitartean merkatuan funtziona dezake. Bai? Printzipioak oso azken baten oinarrizkoa dira, mentalidade horrekin egiten dialako legeak, araudiak, neurriak, bai? Eta hor maik aipatu ditu kasu batzuk, ez? Izango dira hormonak, adibidez, ez? Abeltzaintzan erabiltzen direnak, bai? Eta hemen ere, kasu batzuk eta entzun izan ditugu, eta noizean behin, ez? Etortzen zaizkigu, klenbuterona, eta ez? Horrelako produktuak nola debekatuta dauden, azken baten bai abereentzat, baina baita ere osasunarentzat, guk ere kontsumitzen ditugunean kaltegarria direlako, klenbuterona bezala hormonen kasua izango litzateke, pestizidena ere oso merkatu handia da, bai? Eta Monsantoa ere ezaguna da, transnazional bezala, eta ez bakarrik pestizidak, baizik eta hori ez, genetikoki modifikatutako momentu baten haziak edo produktuak, ez, sortzen direlako. Orduan, produktu guzti horietan legedia desberdina denez, eta oraintxe negoziatzen ari direnez, gure ustez, eta ziurrena, eta aurreko tratatu guztietan berdina gertatu delako, desarautze bat emango da. Hau da, hemen, Europar Batasunaren baitan, debekatuta dauden milaka produktu, bapatean, debekua altxatuko zaie eta erabili ahal izango dira. Karo, horrek, bai nekazaritzan eta abeltzaintzan eragin bat du. Eragina du, kaltegarriak izan daitezkelako, baina inok ez dulako frogatu. Ez dakigu, beraz, kaltegarriak diren ala ez, baina merkaturatu egingo dira. Horrek osasunean du eragina. Lurran, uran, bai, ingurumenean eta pertsonengan. Baina elikadurari lotuta, eta nekazaritza eta abeltzaintzari bereziki, beste kontua dago baita ere, eta da merkaturatzearena. Estatu Batuetako merkatua eta ekoizpena, bereziki nekazaritzari eta abeltzaintzari dagokionez, mundu mailan izugarria da. Europar Batasunarekin konparatuta, askoze handiagoa da. Imagina dezagun, momentu batean, erabakitzen dutela, merkatu bakarrean bihurtzea edo, ez? Gaur egun badakigu gure nekazari eta abeltzainek ze zailtasun dituzten euren produktuak merkaturatu ahal izateko. Zergatik? Neoliberalismoarekin eta sistema berri honekin multinazionalek kopatu egin dituztelako gure eguneroko erosketak bereziki, bai? Imaginatu, ez? Hango produktuak hemen inungo debekurik gabe saltzeko aukera egongo balitz, ez? Bapatean hango produktuek han ekoitzitako bai haragi edo harto denalakoak inundatu ingo luke gure merkatua. Gure nekazari eta abeltzainei are zailegoa, ez esateatik imposiblea, hori ez, lehia hortan sartu ahal izatea. Guk egia da, eta EH Bilduren baitan, eta baita ere sortun, elikadura burujabetzaren alde egin dugu, ez? Baina badakigu, borroka hori oso desberdindua dagoela, bai? Bertako nekazari eta abeltzainen defentsa egin dezakegu, baina norbanakok eta kontsumoaren baitan dago asko, bai? Legediak pixkanaka desarautzen doazelako, bai? Bai Europar Batasunean, baina TTIPa aplikatuko balitz, are okerragoa izango litzateke. Orduan, zuhurtziaren eta arrisku printzipioaren arteko diferentzia izugarria izango litzateke eraginean, baina baita ere nekazari eta abeltzainei dagokionez desagerpena ekarriko luke automatikoki. Baldin eta herri gisa ez bagenio erantzun, baina hau aplikatuko balitz gure nekazari eta abeltzainek ez lukete ezer egiterik merkatu horretan. Zentzu hortan, nik uste elikadurarena eta horren ondorioek izugarrizko ondorio latzak dituztela. Eta gero ingurumenarekin lotuta, hori ez, zuhurtzia edo arrisku printzipioak esan duguna, ez? Pestizidak erabiltzea, odenalakoak gure lurrean, gure airean, kutsadura guzti horiek uran bertan ere izan dezaketenak, ez? Eta hori ez, genetikoki eraldatutako produktuei ere kontutan hartuz, ez?
Adibidez, beste adibide bat dago, da industria kimikoarena. Ez, pentsatu dugu, bueno, lehenengo nekazal eremuko agroindustria guzti hortan, ez, estatu batutako, baina industria kimikoarekin zer gertatzen da, bai? Industria kimikoan berdina, hau da, milaka produktu daude osasunarekin lotuta, medikamentuekin lotuta, hori ez, estatu batuetan onartua daudenak Europar Batasunean ez. Eta beste adibide bat izango litzateke produktu kosmetikoena, tontakeri bat dirudi. 12.000 produktu daude debekatuta Europar Batasunean, eta Amerikako estatu batuetan 12. 12.000, 12. Claro, zuhurtzia printzipioa edo arrisku printzipioa. Jende bat, eta igual pozik egongo beha, igual ez dakizte produktu erosi ahal izango deulako Europar Batasunean, eta orain arte ezingo gendulako erosi odenagakoa. Baina zerbaitegatik izango da Europan debekatua eta Amerikako estatu batuetan utzia. Claro, kontu guztia hau esatezu, merkatu bakar batean bihurtu behar da dana, zeinen alde ingo dute, zuhurtzia edo arriskua. Claro, kontutan hartzen bali badeu, erronda guztiak eta negoziazio guztia pribatuan, hau da, erabat isilpean ematen ari direla, eta gainera, erronda gehienetan aholkulariak multinazionaletako pertsona direla, nik horrekin nahikoa esan dago. Eta horrekin lotuta, frackingari dagokionez eta frackinga bezalako proiektuei dagokionez, zenolako eskumena izango genuke hemendik, Euskal Herritik edo Europa mailan frackinga bezalako proiektuen inguruan edo. Horra dira, Amerikako estatu batuetan erabat edatua dagoen praktika bada, bai? Eta hori ere, azken batean legislazioaren edo araudiaren araberakoa da, ez? Orduan, hemen adibidez, Europar Batasunean urteak dira landu direla ingurumenarekiko arau dexente, ez? Impacto ambiental edo, ez? Ingurumenean duen eragina, pixka parre egin dezakegu egia, ez? Nola erabiltzen duten, ze abiadura handiko trenean Tolosan bertan ere badakizue nola erabiltzen dien dokumentu guztiak, baina gutxienez egin behar dituzte. Bai? Eta nolabait ondorio batzuk atera behar dituzte, eta hainbesteko inpaktoa ez edukitzeko, lurrean, urean edo airean, neurri batzuk hartu behar dituzte, ez? Printzipioz. Gure ustez ez dira nahikoak, ez? Eta herri gisa hala pairatzen ditugu, desarodatze handi bat dago Europar Batasunean, baina Amerikako estatu batuetan are handiagoa da. Ze azken baten interesak desberdin hartzen dira, ez? Ez da pertsonen edo langile edo herri sektoren interesak hartzen kondutak, baizik eta multinazionalen interesak. Beraz, frackingak askoz ere ateak zabalik izango lituzke aplikatu ahal izateko, gehien bat legislazio aldaketa horregatik. Eta gero ere aipatuko dugu, baina burujabetzaren kontuaregatik. Oso ondo. Jonek hitz egin du elikaduraz, hitz egin du ingurumenaz, eta guzti horrekin lotura zuzena dauka osasunak, ezta? Eta eskualde honetan oso edatua da osasungintza publiko baten aldeko aldarria edo, eta horrekin lotuta galdetu nahiko nizuke Joseba, ea zenolako ondorioak izango lituzken TTIP-ak osasungintza publiko baten sistema horretan. Nik uste dute, batetik ez, osasungintzari buruz hitz egiten dugunean, batetik kontutan hartu behar dela, edo behintzat gure ustez ere hiru atala aipatu daitezkela, ez? Zer egiten dugu bizitza osasuntsu bat izateko, eta gero, ze motatako osasungintza edo arreta jasotzen dugu behin gure osasuna kaltetu egiten dela, ez? Lehenengoari dagokionez, Jonek aipatu du, eta elikadurarekin oso lotuta dijoa, baina baita ere pestigiekin, eta baita ere genetikoki tratatuak izan daitezken organismoekin, eta oroar guztiak gure elikaduran eta ingurumenean izan ditzaken ondorioak gure osasunarengan izan dezakena ikaragarria, eta berak bota ditu datuak, eta nik gehituko nioke beste adibidat, leheno Jonek aipatu delako ikusteko ere zertaz hitz egiten ari garen, ez? Mexiko eta Estatu Batuen arteko, ez leheno aipatu dugu, ez, garai batean ere egin zuten, hau bezalako akordio bat, merkatu bakar bat egiteko, hartua berez, Mexikon, da, ez dakit, esan behar nuen, hemen trikitixa bezalakoa, baina ez da, porque trikitixa kanpotik etorritakoa, hori baino zarrago, ez? Hartua bada, ez, Mexikon benetan oso produktu tipikoa. Gaur egun,
akordio hori sinatu zuten editik ja urte batzu pasatu direnean, Mexikon ja produzitzen den, konsumitzen den, artoen iaia 90%, estatu batuetan ekoiztutako artoa da, eta noski arto transgenikoa da. Eta hori bezala gaur bertan, lehen aipatu duzu, 11. errondan hasi direla, gaur bertan, El País bezalako komunikabide ez oso sospetxoso batean, esaten zuten, orain momentu honetan burutzen ari diren negoziaketa horietan ere, hitz egiten ari dela, hain zuzen ere, lehen aipatuan bezala, genetikoki tratatua diren organismoen inguruan horrek gure osasunan izan ditzaken ondorioengatik. Beraz, nik uste osasungintzari dagokionez, lehendabizi konturatu behar dugu guzti honek gure osasunean, maila personalean, batzuk negozio hutsa egiteko, zer egiteko prest dauden, ez? Gero, bigarrenena, egongo litzateke pixka farmazeutikoen interesak, ez? Eta hor, hau ere oso publikoa da, baina farmazeutikek badakate lobby bat, eta lobby horrek milioika euroak erabili ditu, hain zuzen ere, TTIP-ren aldeko negoziaketak babesten, eta horren aldeko kanpaina publizitarioak egiten eta babesten. Zergatik, hain zuzen ere, farmazeutikek ere erabili ditzaketen produktu ugari ere debekatuta daudelako, edo baita ere bukatzeko zenbait eskubidekin edo zenbait berai dituzten zenbait privilegioekin, eta ari gera hain zuzen ere, patenten gaia eta patenteekin adibidez nola lan egiten duten eta medikamenduengan duen ondorioz. Eta azkenik egongo litzateke zu aipatu duzun bezala, osasungintza publikoari gertatu dakiokena, ez? Deno dakigun bezala, estatu batuetan osasungintza pribatua da, eta pribatua den neurrian bertan ikaragarrizko enpresak eta multinazionalak daude hain zuzen ere, osasungintza zerbitzu horiek eskaintzeko herritarrak dira, bere soldatarekin, seguru bat ordaintzen dutenak hilero, eta seguru horren araberan aukera daukate, erresidentzia, ospital pribatuetan zerbitzuak jasotzeko. Hain zuzen ere, multinazional horiek presionatzen ari dira aukera bat izateko, eta da, hain zuzen ere, hemengo privatizazio prozesuak bultzatzeko, eta beraiek ere, hemengo ospitalen eta hemengo osasungintza publikoan ere zerbitzuak eskainalizateko. Beraz, hitzeiten ari gera, nolabait, gaur egun jadanik Europan baldin badaude, eta badaude, bereziki alemanak bultzatzen dutenak, hain zuzen ere, presio eta egiten dietenak gobernu ezberdinei osasungintza privatizatzeko, eta gaur egun adibidez, Madrideko komunidade autonomo guztiak bere zerbitzu sanitario guztia privatizatuta dituela, eta PP ate horri bide ireki diola, imaginatu dezagun ez, estatu batuetako multinazionalak etorriko balira eta gobernuei presioa egingo baliete, eta hitz egiten ari garenean presioa, badakigu zertaz hitz egiten ari garen, eta nola erosten diren gaur egun ez, gobernu politikak, hain zuzen ere, privatizazioa burutzeko, eta urtetan, eskuratu dugun osasungintza publikoak eta osasungintza publikoak dituen berme batzuekin amaitzeko, eta, nolabait, helburu ekonomikoa eta etekin ekonomikoa lortzea helburua duen multinazional, osasungintzako multinazional batzuen eskutan bukatuko genuke ez. Bada beste alor bat, gure egunerokotasunan eragin zuzena izango lukena, eta da langileen eskubidei edo dagokiena. Aipatu duzu, lehen neoliberalismoaren edo lehenengo krisi horretan galdu ziala eskubide batzuk, eta azkeneko krisi honen ondorioz eta hartu dian neurrien ondorioz galdu dira urteluzetako borroketan lortutako beste eskubide batzuk, ezta? Horretaz gain, hala ere, Europako Batasunean badago sindikalismorako eskubide bat, edo beste hainbat eskubide, Ameriketako estatu batuetan ez daudenak, ezta? Orduan, zenolako eragina izango luke langilegoaren bizitzan edo TTIP-ak? Joseba zuri. Nik jarriko dut adibide bat denok burura etorriko zeguna eta netzat oso grafikoa dena. Denok ezagutzen dugu Telepizza edo McDonald's, ez? Eta denok dakizkigu zen lan baldintzak dituzte bertan lana egiten dutenak. Imaginatu dezagun aipatuan bezala, osasungintza guztia gelditzen baldin bada, estatu batuetako enpresa batzuetan, gaur publiko egin den berri horretan ere
Estatu Batua presio egiten ari dira baita ere hezkuntza berare privatizatzeko, Estatu Batuetan ere bertako unibertsitate pribatuen inguruan ere negozio handia dagolako, imaginatu dezagun hezkuntzaren alorrean, osasungintzaren alorrean, jadanik iaia kopatuta daukate kultura edo espektakuloaren atal guztia dago, oraintxe bertan aipatu ditut, McDonald's, Telepizza eta horrelako zerbitzuetan, beraiek nolabait lortuko balute zerbitzu guzti horietan, beraien multinazionalak jaun eta jabe izatearena, ez? Bueno, pues garbi dago, lan baldintzak askoz ere kaskarragoak izango liratekela. Eta orokorrean, eta gero Jonek aipatuko burujabetzaren gaiarekin lotuta dijoana, hitz ari gera Ameriketako Estatu Batuetan sindikatuen eta lan eskubideak erabat baztertuta eta garai batean izugarrizko bortizkeriarekin jarraituak eta erasotuak izan ziren eskubide batzuk izan zirela. Horrek azkenean eskubide laboralen desmantelamendua ekarri zuen, hemen ez daukagu zuk aipatu duzun bezala egoera hori, baina baita ere badakigu ere, azkeneko hamarkadan berriro ere saiakera handiak egin direla, reforma laboral ugari egiteko, eta adibidez negoziaketa kolektiboa berare kaltetzeko. Momentu honetan gu behintzat oso garbi daukagu eta horrela planteatu du, eta OIT berak ere informeak atera ditu, esanez horrelako merkatu bakarre batek izango lituzken ondorioak lan baldintzetan ikaragarriak izango liratekela, eta desarautze prozesu hori, nolabait, lehen aipatu dugun ingurumen, osasungintza eta bestal horretan gertatuko litzateken bezala, lan eremuan ere, desarautze hori ere bilatuko luketela, nolabait langileon lan baldintzetan zuzenean eraginez, eta praktikan, hasieran aipatuan bezala, esagutze ditugun kasu horietan, jadanik gertatzen den bezala. Adibide bat askotan kontatzen dela, baina oso grafikoa, Estatu Batuetan, propina ematea, obligatorioa da. Horrek, nire ustez dena esan nahi du, alegia propinaren baitan bizi dira, edo hori da bere lansariaren oso parte handi bat. Zergatik da ezinbestekoa edo zergatik zaude behartuta, bakarrik horrek bermatu dakiekelako langileei soldata minimo bat izango badute kasu askotan, Estatu Batuetan. Hiru alor horietaz edo hitz egin dugu, eta behin eta berriro aipatu dituzuen multinazionalak eta lobiak, ezta? Orduan badakigu TTIP-a nolabait haueri ateak edo zabalduko dizkietela eta boterea, lehen dutena baino boterea handiago emango zaiela. Jone, galdetu nahiko nizuke, ea nola dan posible demokratikoki aukeratutako gobernuen gainetik enpresa hauek egotea? Nik uste dut, azken aldian edo azken hamarkada honetan bereziki, denok ingela pixkanaka konstiente, burujabetzaren galerak esan nahi duena. Eta konstiente bereziki adibide oso praktikoak izan ditugulako. Nik uste dut azkeneko adibide praktikoa Greziarena izan dela, zalantzari gabe. Eta horre erakutsi dugu baita ere hori, burujabetza, estatu baten burujabetza, burujabetza ekonomikoarekin lotuta, nola jarri liteken auzian, baldin eta hori, eredu ekonomikoa bera ere zalantzan jar dezaketen zenbait neurri hartzen badira, ez? Eta, baina aurretiz zetorren kontu bat zen, ez? Eta Josebak Maastrichten tratatua ituna bea aipatu du, eta argi dago, ez? Garai hartatik ja, nolabaiteko gainbera edo etorri dela, eta estatuek bereiek ere burujabetza hori galdu dutela. Hor dago baita ere Italiaren kasua edo Irlandarena, eta zentzu hortan, progresiboa izan da edo, ez? Baina TTIP-aren kontuan, nik uste jauzi kualitatibo garrantzitsu bat ematen dela, ez? Jauzi kualitatibo hori, nik uste dut orain arte esplikatu ditugun alor guztietan ja oso argi gelditzen dela. Eta euskaldunoi ere nahiko argi gelditzen zaigula, ez? Burujabetza galera izugarria ekarriko duela. Hau da, itun baten arabera arautuko da gure bizitzako esparru guztiak arautuko dira, ez? Guk, nik uste dut euskaldunok, igual konstientego izan gintezkela burujabetza gabezia hori zer den badakigulako, ez? Badakigu Madrilek, Bruselak
aipatu Madrilek diktaminatu eta Gasteiz eta Nafarroan aplikatu izan diren legeak ze izan diren, ez? Eta hor dauzkagu lan erreformak, adibidez, finantza sistemarena ere badugu, bai? Eta hor kutxa bera desagertzea, kutxabank sortu eta gero privatizazio bidea jarri izana, adibidez, baina hor dauzkagu baita ere Lomcea, hezkuntzari zuzenean egin zaion erabakoa, eta hori Madrilek erabakitakoa eta hemen aplikatu beharrekoa edo izan da. Edo baita ere abortuaren legea. Hau da, euskaldunok, guk bozkatu izan bagenu abortuaren legea, bai, bere horretan geratuko litzateke edo aurrerakoiago egingo genuke eta ez genuke PPren erreforma hori onartuko argi eta garbi. Baina Madrilek inposatuta ziurrena hemen aplikarazi nahi izan duten lege bat izan da, ez? Baina hor dauzkagu baita ere frackingarena, adibidez, ez? Gasteizko legebiltzarrak frackinga debekatzeko nolabiteko neurriak hartu eta ziurrena, eta baina PNV berak ere esan izan du, ez? Madrilek ez du onartuko, ez? Urkixo bera ere, ez? Atzetik ibili zaigu euskararen kontuarekin eta hainbat konturekin, bai? Edo Nafarroako parlamentuak ere onartu izan dituen 14 lege ere atzera botarazteko pausoak eman dituzte, ez? Zentzu hortan nik uste dut burujabetzarena, nahiko konstiente dela, ez? Ze garrantzitsua den burujabetza hori edukitzea. Bale, TTIP-arekin zergatik salto kualitatibo bat. Esan dugunaz guztiaz gain, dagoelako ISDS deitu duten auzitegi moduko bat, bai? Auzitegi hori izango litzateke inbertsoreen eta estatuen arteko talka edo auziak resolbitu edo konponduko lituzkeen epaitegi bat. Eta ez du, bale. Epaitegi bat, hori ez, inbertsoreak, hau da, multinazionalak, transnazionalak eta estatuen artekoak. Lehenengo eta behin, edozein multinazionalek salatu dezake edozein estatu, bai, tribunal horren aurrean. Tribunal horretako juezak edo ez ditu inork bozkatu, bai, eta normalen tribunalak 3 pertsonek osatzen dituzte eta 3 abokatuak dira. Bufete handietako abokatuak, bai? Ez dira ez ente publiko batek, ez? Igual demokratikoki onartutako, ez? Edo bozkatutako ente batek izendatutakoak, baizik eta bufete handi horietako abokatu komertzialak, 3 abokatu, bai? Normalean, abokatu bufete handi horiek, komertzial horiek, transnazionalentzat egiten duten lan. Baina, 3 horiek, imaginatu, ez? Estatuek ezin dituzte transnazionalak salatu, baina transnazionalek estatuak salatu ditzakete. Eta kontua da, salatu ditzaketela euren ustez kaltea eragin dieten edozein gaigatik. Bai? Eta hor adibidez, adibideak ja baditugu eta oso gutxi ekarri ditut, baina batzu dira oso esanguratsuak, ez? Adibidez, Ekuadorrek 2012an $2.400 milioi ordaindu behar izan zizkion Occidental Petroleum transnazional estatu batuarrari, Ekuadorrek erabakizulako kontratua etetea petrolera horrekin. Eta estatuak, hau da, tribunal horrek esan zuen, estatuak ordaindu behar zituela $2.400 milioi petrolera bati. Gainera, ez? Ingurumeneko, arautegi, guztiak, Eslovakiak adibidez, Acmea enpresa aseguradore bati, holandesa da, 29,5 milioi euro ordaindu behar izan zizkion, etzuelako osasun sistemaren privatizazioa burutu. Hasiera baten onartu zena, eten zuten, eta privatizazio hori eteteagatik ordaindu behar izan zizkion 29,5 milioi enpresa horri. Egiptok, Veolia enpresari 2013an izugarrizko indemnizazioa ordainarazi beharko dio gutxieneko soldata igo zuelako. Hau da, Egiptok, estatuak, erabaki zuen gutxieneko soldata igotzea. Transnazional horietako batek, salaketa sartu zuen tribunal horietako baten, soldata hori igotzeak berarik kalteak eragiten zizkiolako. Australiak tabakailera bati ordaindu behar dizkio ez dakiz eman milioi,
tabako kajetietan publizitaterik ez jarri ez dezaten erabaki zuelako. Edo Alemaniak adibidez Fukushimaren gertatu zanen erabakizun energia nuklearra baztertzea eta ez jarraitzea horrekin. Konpainia sueziar bati ordaindu behar dizkio, eskatu dizkio konpainia horrek 3.700 milioi Alemaniako gobernuari erabaki hori hartzeagatik. Claro, hemen ikusten dugu edozein erabaki, edozein estatu gainera, adibide jarritugu Egipto, Alemania, Ekuador, edozein estatuk hartzen duen edozein erabaki rekurritu liteke tribunal hauetan, bai? Eta gaur egun adibidez esatu dute 600 kasu daudela, salaketa daudela martxan edo oraindikan ebatzi gabe. Claro, hemen esan den guztiakin, kontutan hartuta gaina Euskal Herrian, Estatu Espainola edo frantsesaren menpekotasun hori daukagula. Eta gainera, presio egingo bagenu ere, hau da, herritarrok kontutan hartuko bagintuzte ere, edozein estatu, baina edozein diputazio, edozein udalek, erabakiren bat hartzen baldin badu, transnazional hauetako interesen aurka, epaitua izan liteke horrelako tribunal batean. Bai? Eta, klaro, tribunal horrek ez du inolako berme juridiko demokratikorik ematen. Eta, klaro, zentzu hortan egia, edo zer gauzataz. Hau da, erreforma fiskal bat egin nahiko bagenu, demagun, Gipuzkoako Foru Aldundian, edo Nafarroako gobernuan, eta enpresa handiei zergak igo nahiko bane genizkia, enpresa handi bat egon ahal izango litzateke, gu txikia gara, eta ez gara milioi askotakoak, baina enpresa handi batek nahiko balu salaketa jarri ahal izango luke bere interesen aurka doalako. Edo osasunean, demagun, guk erabakitze dugula, transgenikorik gabeko herrialde bat izan nahi dugula. Transgenikoak komertzialitzatzen ditun edozein transnazionalek salaketa jarri ahal izango liguke eta milioiak eskatu. Nazionalizazioak. Azken aldian entzun izan dugu, Podemosek adibidez, Estatu Espainolean, behintzat hori esan dute, energetikaren bat nazionalizatzeko preste egongo liratekela, edo bankuak erreskatatu ditugun bezala zergatik ez nazionalizatu, eta hori esaten ari dira. TTIPa aplikatuko baliz, ISDS-a onartuko baliz, edozein transnazionalek, baina Endesa, Iberdrola, edozeinetako hauetako batek salaketa jarri ahal izango luke nazionalizazio horren aurka. Horrelakoak, Gero dago privatizazioen kontua. Hau da, oraintxe, adako lauk etengo balu, ez dakizte privatizazio, baina da, martxan jarrita zutena Bartzelonako udalean, edo Joseba Sironek, Iruñan bertan, jarrita, igual martxan egon zitekeen privatizazio bat etengo balu, enpresa horrek ziurrena salaketa hori jarri ahal izango lukete. Orduan, kontua da, estaduetatik hasi gintezke, baina hori maila guztietan aplika liteke. Beraz, burujabetzaren gaia guretzat oso garrantzitsua da, oso konstiente gea, bai Madrid, bai Paris, baina baita ere Bruselak, ze muga jartzen ditun, gu herri bezala garatu ahal izateko, eta guk herri bezala erabaki ahal izateko. Erabaki ahal izateko ze lan baldintza nahi ditugun, ze ingurumen mota nahi dugun, ze energia klase ekoitzi nahi dugun, edo ze finantza sistema izan nahi dugun. Eta hori dena, azken baten nola arautzen digute. Eske honekin, TTIParekin, ez dira Madrid, Paris edo Brusela izango. Multinazionalak eta transnazional horiek izango lirateke, botere hori beraien eskuetan izango luketena. Gehituko dioneri gauza bat, ez dakite, honen inguruan hitzein dugun, gogoratzen duzue duela urtebete nola Bizkaiko autobus gidariak egon ziren, greban eta azkenean lortu zuten akordioa. Bakizu zein dan, ze enpresak kudeatzen du Bizkaibus? Veolia. Egiptoko, berak aipatu duen, Egiptoko enpresa hori. Batzutan pentsatzen dugu gauzako zurruti daudela, baina momentu honetan langileek indako borrokaren ondorioz lortu baldin badute lanpostu igoera bat
eta Veoliak erabakitzen baldin oso ondo, baina nik zurekin sinatu nuen kontratu bat, kontratu horren arabera nik ordaindu behar nien 1.200, zuk orain sartu zara erdian, diputazioa, kasu honetan PNV-koa sartu zen erdian, ezin zuelako langileen eta herritarren manifestazio bat ere egontzelako, gero handia egontzen, Veoliak erabakiko balu, Egiptoko gobernua eta gainera gai berdinarekin, soldaten gaiarekin, berdina egin zezaken, ez? Da, ikusteko ere batzuan pentsatu du multinazionalak direla, ez multinazional horiek ja daude Egipton, baina baita ere daude Bizkaiko autobusak kudeatzen, ez? Eta nik uste dut horrek ere pixkat erakusten duela, noraino, aurrera begira ere sarrera izan daiteken, eta Jonek aipatu duen burujabetza falta hori ze eragina izan dezaken, ez? Argi dauna da, daudela 11 datu alor guztietan, eta garbi dauna da baita ere burujabetzaren bide horretan, eta herrien burujabetzarako erabateko oztopoa izango litzatekela TTIP-a. Baina, Josebas, pare bat ondorio edo pare bat ideia laburbiltzeko edo? Nik uste dut garrantzitsuena dela orain bukaran esaten ari garenarekin, guk Euskal Herritarro munduko beste herri guztia bezala eskubidea izan beharko genukela, gure etorkizun politikoa erabakitzeko eskubidea daukagun bezala, gure etorkizun ekonomikoa, soziala, laborala, fiskala arautzeko, eta beraz momentu honetan jokoan dagoena da, urtetan izan dugu nolabait burujabetzaren aldarrikapena egiten genuen Estatu Espainolaren aurrean, eta horren konturatu behar dugu, Estatu Espainolaren aurrean egiten dugun bezala burujabetzaren aldarria ere, kapitalaren eta multinazionalen aurrean ere, herri honek bere burujabetza aldarrikatu behar duela, benetan inposatuko diguten hori badatorrela, ez? Eta nik uste dut importantea dela gogoratzea herri honi galdetu zaion bakoitzean, galdetu zitzaionean konstituzioaren inguruan edo galdetu zitzaionean OTAN-en inguruan, ezezko borabila esan zuela, eta kasu honetan ere, gu beharko genukela ere, herri bezala ere, aldarrikatu, horrelako gauza bat inposatuko bazaigu, edo inposatu nahi baldin bazaigu, herritarrok eskubidea izan beharko genukela, azken erabakia hartzeko, ez? Eta funtsean, nik uste dut kontutan hartu behar dola, hitz egiten ari garela, gure bizitza personalean, goizetik, kosmetiko bat erabiliko dugun momentutik, lanean hartu dezakagun hamaiketakoa, lan baldintzetan, kutxara joaten garenean diru ateratza gure bizitzaren esparru guztietan eragingo duen, erabaki batetaz hitz egiten ari garela, eta horretarako herritarrek eta herriek gure burujabetza dagoela jokoan, eta herrien eta herritarren burujabetza hori aldarrikatu behar dugula, inposatu nahi diguten TTIP-ren aurrean, ez? Egia da, bota dugun guztia, nahi baldin bada oso ezkorra dela, oso gogorra delako, inposatu nahi duten guztia, baina eraberean ere, nik uste dut ere, indarrak atera behar ditugula, beste batzutan ere, ezezko borobilak esan ditugun bezala ere, oraingoan ere ezezko borobil bat esateko Euskal Herritik, eta lortzeko, beraien bilatzen duten desarautze eta uholde neoliberal horren aurrean, herri honek, herritarren eta herrien burujabetza hori, eta neoliberalismoaren kontrako bandera hori, altxatzeko, ez. Jon, ez zuri ingo izut, galderek zailena. Hemendik aurrea, zer? Joseak esan duen bidetik, argi dagoena da, saiatu diela, eta neoliberalismoakin, hori da, bereziki barnera arazi nahi izan digutena, ez dagoela alternatibarik. Hau horrela da, eta ez dago beste biderik. Orduan, hau onartu behar dugu dagoen bezala, eta bertan modlatzen edo ikasi beharko dugu. Eta uste dut, igual oinarrian hori, mentalidade hori dela, pixkanaka pitzatzen edo joan beharko ginatekena, ez? Eta nola pitzatu, ez? Edo nola konturatu, eta nola barneratu, ez? Gai hauek garrantzitsua direla, eta honi aurre egin beharko digula. Lehenengo eta behin informatzen. Nik uste dut, inurri lan handi egin beharko dugula. Norbera ere, pixkat kokatzen, zer dan datorren hau denalakoa, nik uste dut, hitzaldi asko eman beharko genituzkela, eta saiatzen, ez? Mantxa moduko hori, pixkanaka zabaltzen, gutxienez kontzientzia har dezagun, ez? Zer da TTIP-a eta ze ondorio izan dizaken. Hori izango litzateke lehenengo fasea edo, ez? Gizarteratzea
tetipa zer den eta ze ondori izan ditzaken. Eta bigarrena, pixa Josabak esan duen hildotik, indarrak biltzearena. Nik uste tetipak aukerak ematen dizkigula, bai, nazional mailan agian eman den bezala, herrietan ere bai, jende desberdinen arteko aliantzak egin ahal izateko. Nik uste langile klasea eta herri sektoreak hemen trintxera berdinean gaude eta gauza asko konpartitu ahal izan ditzakegu, ez? Beraz, kultura politiko desberdinetatik etor liteken jendeak bat egiten du gutxienez errebindikazio honetan, ez? Eta da tetipari ez. Tetipari ez esaten diogunean, ez? Nork esaten dio tetipari ez. Adibidez Euskal Herrian, Euskal Herriak tetipari ez kanpaina abiatu zen, bai? Eta hor eragile pila dago, ez? Euskal sindikatuen gehiengotik hasi eta komisiones eta UGT-raino, ez? Eta horrek ere bai, alderdi politiko desberdina daude, baita ere, ez? Sortua dago, EH Bildu, bai, baina baita ere Podemos, Izquierda Unida, bai? Osea, esanet, arko zabala eta eragiletan ere berdin. Estot desauziosetik hasi, desazkundea, HT gelditu elkarlana, bai? Osea, horrelako eragileak ere bildu dira. Ze nahiko argia da, bai? Tetipa, azken baten neoliberalismoaren erasoaldi bortitz bada, eta guk erantzun egin behar dugu. Erantzun hortan, guia esaten nahi alternatiba bat badagoela, bai? Ez dugu zuena nahi, bai? Eta beste zerbait nahi dugu. Orduan, gutxienez hortan, oinarri hortan ados gaude. Eta adostasun hortatik pixanaka eraikitzen hasi gintezke, ez? Adibidez, larunbat hontan, ez? Alternatiben herria ospatuko da Bilbon, ez? Eta hor, bizitza burujabea eskubide osoz esaten da. Burujabetzaren ardatza, hori ez, guztia zeharkatzen du, bai? Tetiparen aurkako, HT-aren aurkako edo privatizazioen aurkako edozein borroka, baina baita ere, ez, behar bat adierazten du, ez? Burujabetzaren behar hori. Eta burujabetza behar hori bidea eginez egin beharko dugula, ez? Orduan, zentzu hortan nik uste dut, baditugula hainbat borroka, baditugula hainbat eraikuntza prozesu eta gune, eta nik uste dut horri heldu behar diogula. Beti ere, hori ez, txapel oroko horrekin, hau da. Gure helburua azken baten herri burujabe bat izatea da, eta herri burujabe hori gainera badakigu nolakoa izatea nahi dugun. Eta feminista izatearekin, bai, justizia sozialean oinarritutakoa, jende asko egon liteke horrekin ados, eta pixanaka bide hori egin beharko genuke aliantza horiek edo bilatuz. Oso, zuena da hitza, ez dakit nik uste zalantza asko sortzu ditun gaia dela, osea, galdera ibari maezue. Nik galdera bat. Leheno, pixkat gainetikan Josebak pasau, hezkuntzan privatizazioa da bai bultzatzen nahi diela, eta ni pixka jakin nahiko nuke privatizazioa aurrera ematen balin bada, edo Estatu Batuak Europan aurrera bultza hori ematen balin badu ze pasako litzateken, ze bidetik jungo litzateken. Pixkat Europako hezkuntza edo hemen eman dezaken hezkuntza. Nik uste batetik ikusi behar da oso orokorran oso eredu ezberdina dela, Estatu Batuetakoa eta Europakoa naiz, eta Europan ere garapena ere eta lontze berak ere erantzuten dio poliki ere eredu neoliberalen barruan kokatzen den eredu bati. Baina Estatu Batuetan hitz egiten ari gara, adibidez, gauza oso arrunta dena, adibidez, enpresak, aipatzen ari gehan enpresa eta multinazionalak izatea, ikasketa finantzatzen dituztenak. Karrera finantzatzen dituztenak, masterrak finantzatzen dituztenak. Baina, pentsatu ezagun denok, Banco de Santanderrek zergatik finantzatu beharko luke, enpresarialeseko, unibertsitatea. Suposatzen da, unibertsitatea dela adibidez, persona kritikoak, gaitasuna dutena, baina persona kritikoak sortzeko leku bat izan beharko litzateke. Unibertsitatea ulertuta, Grezia garaiti datorren apostua, suposatzen da, ezagutza eta kritika eta autokritikarako gaitasuna beharko litzateke, hori izan beharko luke hezkuntzaren oinarrietako bat. Baina kasu horretan ja ez bakarrik
esan duan bezala, lehen aipatuan bezala, ez? Bai hezkuntzan eta bai osasungintzan, bai multinazionalak hezkuntza berak izan ditzaken unibertsitate pribatua sartu daitezkela, ez? Baina eske hoien atzean ere badago nolabait enpresek zuzenean finantzatu egiten dituzte. Claro, demagun, imaginatu dezakegun bezala, bai, igual Banco de Santanderrek enpresariales subentzionatzeko aukera izan dezak, eta beraz, horrela demostratzen da viablea dela. Claro, baina euskal filologia nork finantzatuko du? Banco de Santanderrek zertarako finantzatuko du euskal filologia? Hori izango da orduan, pues, defizitarioa. Eta, bueno, pues, diru, ez, gero ez da garbiago esaten denez, ez, defizitarioa dena, desagertu behar du, pues, topatu gaitezke, pues, hemendik bai, horlako eredu baten barruan, bai, nolabait desagertu daitezkela, pues, funtsean merkatuarentzat edo kapitalarentzat interesanteak ez diren, bai, ikasketak. Eta ez du filosofia aipatu, Jone, bai, filosofia ikasi zuen, pues bueno, bai, pues persona kritikoak eta autokritikoak sortzeko, pues imaginatzen du nik, bai, botinen, bai, alaba pentsatzen aber, bai, filosofa nahi ditun gizarte honetan, ez da, nik ditu filosofoak, nahi, ez hori, bueno, nik uste hori, bai, oso adibide grafikoa dela, estatu batutan oso arrunta, bai, oso arrunta dalako, eta norabide horretan goazelako, eta hemen egin diren reforma ezberdinak, geroz da gehiago, bai, helburua bilatzen dute, hain zuzen ere, enpresaren, merkatuaren, bai, eta bustezko, bueno, kompetitibitatearen inguruko, bai, nolabait, hezkuntza mota bat erakustea, eta ez, bueno, ez baloreak, ez, bai, gaitasun orokorrak, eta ez, lehenekoton bezala, ezagutza bai, baina baita ere, bai, izaera kritikoa eta autokritikoa, eta hori funtsean da beste gizarte eredua, ez? Baina nik uste dut, kontutan hartu horretugula batzuan, ez? Enpresa horien finanziazioa edo enpresa horiek, bai, sartzen direnean, ez? Beraien zerbitzua eskaintzea, zer da guzti horren atzean bilatzen dutena, eta bilatzen dutena da, bueno, badakigu orokorrean, ez? Jendarte eredu guztietan, ez? Hezkuntza dela jendea adoktrinatzeko bai, parte bat, baina kasu honetan merkatuaren bai eskutan uzten duzunean, edo kapitalaren, edo multinazionalen eskutan uzten duzunean, horren ondorioak ikaragarriak izan daitezke. Gaur egun, direna, baina askoz ere larriagoak, eta gaur egun, nik uste dut, imaginatu, aipatu duanean unibertsitatea zertago izan barko luken, dena parrez hasi zarete, beraz. Eta gero beste kontua dago, eta da jendartearen dualizazioaren areagotzea, ez? Pobre eta aberatsen arteko, ez? Arrakala hori edo handitzea. Eta hezkuntza sisteman ere, osasun sisteman bezalaxe, ez? Da berdina gertatu liteke, ez? Gure seme-alabak unibertsitatera joateko aukera izango dute? Diru nahikoa izango dute? Hau da, pobreak azken batean kondenatuko gaituzte, bai, unibertsitatera ezin joan ahal izatea, ez? Eta hor adibideak oso lazgarria dira, ez? Bai estatu batuetan edo adibidez Inglaterran bertan ere, ez? Eta Thatcherren ondoren eginiko hori, ez? Erreformen ostean, ez? Nola azken baten langile klaseak eta herri sektoretako pertsonek ezin duten unibertsitatera joan, ez? Alde batetik unibertsitatea bera oso arestia delako, bai, eta unibertsitatean ikasten zauden heinean lanik ezin dezulako egin, hori importantea, ez zaude lanean ikasten naizea, eta abertzeinek ordaintzen dizun hori, eta gero gainera normalean, hori ez, unibertsitatea bukatu eta zer da espero duzuna, gaur egun, ez, badakigu, ez, gazteek ze zailtasun dituzten merkatu laboralean sartu ahal izateko. Claro, zuk unibertsitatea ordaindu behar izan baldin baduzu, agian mailegu bat eskatu beharra izan baldin baduzu, zure gurasoek ere, ez baldin badute ez ere, baldintza egokirik milionada hori ordaindu ahal izateko, ze sartu behartzea gero, enpresa baten praktikatan doan kobratu gabe. Claro, horre danak, ez, kate oso bat ekartzen du, eta horrek azken baten, hori prekarietatera kondenatzen zaitu. Ze unibertsitateko ikasketari gabe ere, zer da, ez, ze lan mota ere espero dezakezu zentzu hortan. Claro, hitz egin gabe FPA eta guzti hori, eta Euskal Herrian gaina hori oso ondo dakigu. Estatu espainoleko formazio profesionalarekin parekatzen gaituztenean,
oso ona da, eta nahi duzun guztia, baina lomcea aplikatzen bada, edo Espainiko erreformak aplikatzen direnean, claro, hemengo maila jaitsi egiten da, ez? Diru gutxiago inbertitzen da, eta hemen lortu ahal izan den hezkuntza mota hori ere kaltetuta ateratzen da, ez? Hori gertatzen bada Estatu Espainiolarekin, imaginatu, ez? Estatu Batuetako hezkuntza eredu horrekin, ez? Dualizazioa izugarria izango litzateke, baina ez bakarrik kontu materialetan, baizik eta etorkizunik ere ez genuke edukiko, baliabiderik ere ez genukelako izango. Nik beste galdera bat, bi ze ustete elkar lotuta daudela. Esplikatu zuen pixkat Euskal Herrian zer egita dagoenez, hitzaldiak ematerena, badagola Euskal Herrian ez TTIP kanpaina. Kontutan hartuta ez, TTIP-arena ez dela soilik Euskal Herriko kontua, baizik eta Europa mailako kontua dela, eta hitzen dezu Alemaniako mobilizazioetaz eta bar. Pixkat da jakita, bezakita azaltzen horitzateken, ze egoeratan dagoenez, Europa mailan igual mugimendua, egidak Euskal Herria ekarrita, oaintxe bertan igual Asia, ez Asia igual bazegoen, baina oin Asia pixkat ezagutzen, TTIP ezagutzen mandanen mugimendua, pixkat ezagutzea, ez, eremuen nola dagoen, TTIP-ren kontrako eremuen nola dagoen Europa mailan, eta gero horrekin lotuta, zen uste lotuta dagoela da, gero bai, Europar Parlamentoan eta zein dar korrelazioa dagoen TTIP-ren inguruan, ez? Eta, supongo que esan bezala, alde ezkerreko alderdiak kontra egongo dira. Ez modu konfunduta, Europako alderdi sozialistan egon zian tirabirak, eta ni uste ezauketara posizio mankomu bat, orrun pixat jakitea zein da korrelazio dagoen, eta gero hori hemengo alderdi eta ekarrita zein izango litzatekeen hemengo alderdien posizioa TTIP-aren aurrean. Bueno, parlamentuari dagokionez, aipatu duzu Partido Sozialistaren, Europako Partido Sozialistaren barruan hasiera batean posizio ezberdinak zeuden, bereziki Jonek aipatu duen ISDS-aren inguruan, izango litzatekelako komien artean gairik larriena, ja estatuen burujabetza auzitan gelditzen delako, eta sozialisten artean ere berau zalantzan jartzen zuten kideak bazeudelako. Azkenean, norbaitek eraman deitu zituen denak filara, eta duela uste dut 2 hilabete edo udara aurretik, Partido Sozialistak, Europako Partido Sozialistak, baiezko eman zion, bai TTIP-ari, baina baita ere, ISDS barnez. Beraz, hortik aurrera, imaginatuko duzuen bezala, Europako Parlamentuaren gehiengoa, bai Partido Sozialista eta bai Partido Popularrak, erabateko baiezko ematen diote, eta beraz, negoziaketak hildoretatik aurrera doa segia da. Bazeukatela arazo txiki bat, ez dakigula ere nola konponduko duten, zer momentu honetan negoziaketak egiten ari dirat, funtzionarioak egiten dituzte negoziaketak, behin akordioa itxiko litzateken egunean, ratifikatu beharko litzateke. Parlamentuan ratifikatzeko ez legoke arazorik, eta estatu buruen aldetik ere ez legoke arazorik. Horre eztabaida da, ea batetik estatu buru guztiek ratifikatu behar baldin badute, ze gertatuko litzateke Greziaren kasuarekin, Sirizak bere garaian, TTIP-ren aurkako posizioa zuelako, eta ziurrenik Grezian gertatutako guztiak ere, honekin ere, ez dugu esaten gertatuko guztia honegatik, baina honi begira ere zuen posizioak ere bazuela indarra, eta beraz ikusi beharko da, eta noski beraien buruan ez dago inun herri galdeketak egitearena, hori pixkat Europarlamentuko gorari dagokionez, eta Euskal Herrian Jonek lehen aipatu du zeintzu dauden plataformaan edo kanpainan, eta gainontzeko guztiak, bai PNV, bai PP, bai PSOE, eta bai UPN, horren alde daude, eta nik uste dut geroa posibilitala IES-ean, gaiaren inguruan posizio bat hartu nahi ezin da. Egia da, azkeneko jardunaldian lehen aipatuan mosaikoen egunean, Nafarroko Parlamentua berak antolatu zuela jarduera bat honen kontra, kasu honetan, izquierda-ezkerra, Podemos eta EH Bildu egonda gobernuan, geroa ere zaila duelako. Baina orokorran gainontzekoak baiezko posizioa defendatzen dute, eta datu bezala jarriko dugu, hemen ere badira interesak. Duela hilabete batzuk, hemengo bizikletak saltzen dituen enpresari batek adibidez, publikoki eskatu ziren alderdiei, posizio positiboa izan zezatela TTIP-ren inguruan, beraien asmoa bazelako etorkizunean bizikletak saltzea estatu batuetan,
eta nolabait bereik ere, guk bereziki azpimarratu ditu, nolabait estatu batuetako multinazionalak hemen izan dezaketen eragina, bereziki lehen honek aipatu duen bezala, arautzea oso ezberdina dako, baina badira ere nolabait hemendik ere bertako merkatuan sartu nahi direnak, ez? Horrelako enpresariek ere eragina dute gure etxean, denok dakizun bezala, eta lehen multinazionalak botere politikoan eragiten duten bezala, hemengo enpresariek ere, Adegi eta Confebask horren lekuko ere, bertako politikariengan ere eragina daukate, eta PNVren jarrera oso garbia eta gardena da TTIPren alde bereziki Arantxa Tapia dauka berarengan defendatzailerik sutsuena, horretarako da, zalantzarik gabe, gure herrian daukagun neoliberalik konplexurik gabekoena. Eta gero, herri mugimenduari dagokionez, Europa mailan hori lehen maili komentatu du, ez? Alemaniako mobilizazioarena, ez? 250.000 pertsona mobilizatu ziren Berlinen. Eta horrek ere pixkat esan nahi bat ere badu, ez? Eta justu Alemanian izatea, ez? Gertatu den guztiarekin, ez? Estatu Espainolean, edo Grezian, edo Irlandan, edo igual espero dezakezu, baina igual ez Alemanian, ez? Eta irudi horiek iritsi zitzaizkigun nolabait, ez? Urriak 10ko 4 mosaikoak, ez? Hegoaldeko 4 hiriburutan genituenak, kuantitatiboak agian ez, baina kualitatiboak baziren, aliantzari begira, baina hori ez, Berlinekoa izan zen igual, harritu gintuena. Horrek esan nahi du Europa mailan herri mugimendua ondo antolatu da dagoenik, ez. Zentzu horretan, ez. Nik uste dut, estadu bakoitzean eta herri bakoitzean saiakera desberdinak egiten nahi dela eta gutxieneko koordinazioa ematen nahi dela, ez? Eta horregatik, egun konkretua jarri izan dira, urriak 10 bezala, lehengo ikasturtean ere beste egun bat egon zen, eta nolabaiteko batera jotzeak edo iteko aukera hori, ez? Europako Parlamentuak, hori ez, PSOE eta PPren gehiengoaz gain, bai baliatzen dela, hori ez, ezkerreko alderdien arteko aliantza horiek bilatzeko eta ezkerreko alderdi horiek ere herri mugimenduen koordinazioan ere nik uste dut laguntzen dutela. Claro, norberak ere bere etxean etxeko lanak egin beharra dauzka, ez? Berlinek edo, ez, Alemanian egin zituzten etxeko lanak eta 250.000 pertsona atera zituzten kalera, ez? Euskal Herrian ere hori berau egin beharko genuke, ez? Estatu Espainolean saiakerak egiten ari dira, Estatu Frantsesean baita ere, ez? Eta klimarekin oso lotuta egin dute azkeneko hori ez, protesta saioak edo denarakoa, eta kontua izango litzateke hori ez, norberak bere etxean etxeko lanak egitea, eta aldela, besteekin koordinatuta batera jotzen minimo batzuk edo eman ahal izateko. Nik uste dut ala ere, Europaren kontua oso kontutan hartu beharreko kontu bat izango litzatekeela Euskal Herrian ere bai, ez? Zer nik uste dut, handik etor daitezke nolatuak ere aprobetxa ditzakegula, ez? Eta mugimendu interesgarriak ematen ari dira Europan, bai herri mugimendu mailan eta bai alderdi politikoen mailan. Greziakoa, udakoa, lurrikara bat izan zen, argi eta garbi. Batean, ilusio hori, erreferendum bat, Europar Batasunean, erabakitzeko, gaitasun horren ilusio hori, momentu batean nola zapuztu zen ikusi genuen eta errealitatearekin jo genuen, baina ez bakarrik hemen, Europa guztian. Eta Europa guztian ere ematen nahi da, pentsatze hori, sozialdemokrazia posible da Europan edo beste bide batzuk hartu behar ditugu. Eta oso pilpilan dagoen gaia ere da, hori Europar Batasunean jarraitu eta eztabaida horiek Europan bertan ematen ari dira, bai alderdien artean eta bai herri mugimenduetan. Baina kontu bat dago eta da, guztia gutxienez saiakerak egiten ari dira amankomunean dutena mahai gainean jartzeko eta amankomuneko mobilizazioak edo egiteko. Eta nik uste interesgarriena hori izan litekeela. Utzi ditzagun alde batera gure diferentziak eta gutxienez bildu gaitezen honi aurre egiteko, eta hortan behintzat zerbait positiboa ere izan du. Justo asteburu honetan parlamentuan, ostiralean jardunaldi bat antolatuta dago ere Europako alderdi
ezberdinena eta EH Bilduk ere bertan parte hartuko du, eta helburua da Jonek esaten duena, pixka bat, hurrengo urratsak ere pentsatzea eta alden neurrian, ados gauden guztiak ere, adostasun bideak edo hurrengo urratsak edo pentsatzea. Ez du beste galderaik? Bota ditugun datu eta... Sortu eztabaida prozesua mantzanen, hori baita eztabaida gaietako potentea izan zen, Europako Batasunak izan, igual, ados nago, aurrena egin dizuetan aurrera benita. Baina, ze puntuaino dago eztabaida gu mahai gainean? Ze eskaintzen digu Europako Batasunak? Neoliberalismoa eskaintzen digu, eskaintzen du handia geroz handiagoa eta txikia geroz txikiago, eta ezker ikuspegi batetikan, eta baita ikuspegi euskal, hau da, herri zanpatu ikuspegi batetikan, eta herri txiki eta imperialismoan siniste duzun herri baten ikuspegitik, zer gure nazioa ez dago erekin nahi beste egitu zen estatu bezala. Zer puntutaino mantendu beharko ginateke putreen erreinu honetan, Orduan, hausnarketa hau, bere garaien eman genuen sortuko eztabaida prozesuan, baiezkoa atea zen, naiz eta legite batzuk egon ziren, eta dako azkenei idatzen modu baten nahiko kuriosoa. Baina Europan ere baita iruditzen eta Grezia horren adibide, prozesu edo eztabaida edo ondo dala, Orduan, noiz agian, edo ez da ote da iritsi beharko momentuan, ezkerreko mugimenduak planteatu behar duen, ez Europa, hau ez da Europa, hau ez da guk nahi dugun alternatiba eta korseto nahi ez dugu berri. Zagin duen ez da baina izan puntuan dagoen, ezkerro mugimenduan artean Europa baina. Nik uste dut oso eztabaida interesgarria da, Osea, ni egida apasionatu bat naiz eztabaida horrena. Eta ez dakit erantzun nola argirik badagon, baina bueno, eztabaidaren gakoen kontua. Egia da, ez dago adostasunik, ezkerreko ikuspuntutik ere ez, eta naiz eta ezkerreko erradikalak edo ez erradikalak, hor ere, euren artean ere, ez dago adostasunik. Zergatik, Europar Batasunetik kanpo egoteak zer esan nahi du, bai? Eta hor dago, pixkat, erronka hori, ez? Greziaren kasuan ere asko esan plan B-rik ez dago, ez? Eta egia da plan B hori edo, normalean esaten dutenek, ez? Europar Batasunean jarraitu beharko nuke esaten dute, baina goazen bada ez bada plan B hori antolatzen edo diseinatzen jutea. Claro, noiz hartzen da erabakia? Osea, eta erabakia nola hartzen da? Hartu liteke orain hori da galdera, ez? Testu ingurua ezagutu gabe eta indar korrelazioa ondo ezagutu gabe erabakia aurrez hartu liteke? Ze gu orain ez gaude, ez? Erabakitzeko ze hortan, ez? Nik ulertzen dut borroka ideologikoan garrantzitsua dela, ez? Nolabaiteko edabazpena edo egitea, ez? Baina behintzat, irakurketetan eta frantsesak dabiltza, ez? Dexente horri buruz eztabaidatzen, naiz eta frantsesak, ez? Ez du dauden posizioak, igual katalana behintzat atxuko balia, baina, ez? Baina ere, nik uste Europa guztian ari dela, ez? Mundu guztian, naiz eta erabakitzeko ahalmenik ez izan mundu guztia, ez? Eta egia da, borroka ideologikoaren terminoetan onar litekela esatea, atera beharko ginateke, honek ez dugu ezer eskaintzen, ez? Eta hori da adiez, zenbait indarrek Katalunian egin dutena, ez? Baina beraz, borroka ideologikotik aparte, eta hori agian kontutan hartu beharko litzateke, errealitatean, erabaki hori hartu ahal izango litzateke testu inguru desberdin baten baitan, hori da kontua, ez? Beste testu inguru baten egongo bagina, erabakia hartu beharreko hortan, zer da kontutan hartu beharko genukena, ez? Erabaki estrukturala izan daiteke edo koiunturala izan diteke momentu baten, ez? Indar korrelazioa eta kanpoko faktoreen arabera, ez? Latinoamerika kontutan hartuta, Errusia, geopolitika hori ere kontutan hartuta. Eta indar korrelazioana ez da broma, ez? Gu geuk ere hemen jakin dugu, ez? Batzutan, igual, erabaki batzuk hartu ditzakezu, instituzioetan zaudelako, baina kalea ez daukazu zurekin, erabaki horrek rekorrido gutxi izango du, ez? Kalea zurekin baldin badaukazu eta gainera momentu batean erabakitzeko aukera baldin badaukazu, segurona berme gehiago izango duzula, baina hori momentuan baloratu beharreko kontua izan diteke. Hori edia eztabaidak, Gero sortu,
Ni nire aldetik gehituko nioke, batetik Jonek aipatu duena, bai zen momentuetan, ea adibidez, bai Euskal Herrian gu horren behartuta gauden eztabaida hori egitera edo ez, bai, ziurnik beste, nik uste dut ezker abertzaleak aspaldianik eta lehen horregatik aipatu dugu, ez, bai, ze posizio, bai, daukagun Europar Batasunarekiko eta gero beste gauza adibidez, posizio hori behar bezala ezaguna den, o behar den tinkotasunarekin, bai, hitz egiten dugun, bai, Europar Batasunari buruz, merkatarien Europa bezala, adibidez, ez? Eta hori horrela definitu genuen, ja, bai, ia duela, bai, hogeita hiru urte, uste dut. Nik uste dut, gero badago gauza bat, nik uste dut asko hitz egiten dela, ez, Europar Batasuna, baina nik uste dut, momentu honetan gertatzen ari dena ez dio erantzuten bakarrik Europar Batasunaren baitako da. Nik uste dut, arratsalde osoan zehar komentatu dugu neoliberalismoaren, bai, uholde horretan, nik uste dut, momentu batean erabaki da, kapitalako urtetan zuzenean dirua, bai, langileetatik, bai, ateratzen zuen. Eta beraz, bai, soldataren bitartez, oso termino klasikoetan baldin bada, plus baliaren bitartez, bai, egiten zuen bere negozioa. Momentu honetan egiten da sektore publikoa sakeatuz. Horrela egiten dira, eta zu hartzen badituzu Estatu Espainoleko enpresarik handienak, IBEX 35, horiek bizi dira sektore publikoaz. Berdin zait, bankuak diran, bai, reskatatu dituztelako, konstruktorak, enpresa, deno dakigu, HT estatu osoan egin dutelako, orokorrean bizi dira, bai, estatuaren dirutik, gure dirutik, zuzenean salairutik, gokorretzen ditugu zergak eta zergan bitartean. Eta hori zer esan dugu, hauek baitu eta erosi egin dituzte munduko gobernu guztia, lehen aipatzen genuen, hauek hasi ziren esaten, un capitalismo un poco más humano. Zatu da, hemen bukatu da eztabaida, hemen zuek beteko duzuen nahi duzuena, eta gero jubilatzen zaretenean, pues, bai, Josu Jon bezala, bai, izango duzue tokitxo, bai. Baina, berez nik uste dut, horrela ikusi behar dela, benetan, inoiz gertatu den lapurketarik handienaren aurrean topatzen garela. Hori gertatzen da, Europa barruan, edo Europa kanpoan. Benetako eztabaida nire ustez ez delako Europa barruan edo kanpoan, baizik eta politikak agintzen duen ekonomian, edo ekonomiak agintzen duen politikan. Eta nik uste dut hor dagoela, bai, benetako eztabaida. Claro, Europar Batasunan, ekonomiak o bankari, finantza oligarkek, bai, agintzen baldin badute, noski, Europa hori izango da, gaur egun denaz. Besterik, ja ez dakiz ze ordutan bizien egia esan. Zortzitarik. Bukatutzat emango dugu? Eskerrik asko etortzagatik denoi, zuei eta izlari.